Nafarroako iparraldeko bailara menditsuak, Oian Ezeak, Errekak, erdialdeko Eliza Romanikoak, Doneiako ebidea, hegoaldeko Baratzak edo eta Basamortua, Nafarroako paisai kulturalak anitzak eta aberatsak dira. Saio hontan, oinezko ibilbide ezberdinak eginen ditugu Nafarroako paisaia eta kultura ezagutzeko. Gaur, Etxalarko herrian gaude, eta gaurko ibilbidean, 5 kilometro terdiko ibilbidea, ibilbidean Etxalarko herria eta Etxalarko usategiak ezagutuko ditugu. Etxalar, Bostiretako herri bat da, eta Bostiretako beste herrietan bezala, bai Lesakan, Arantzan, Igantzin eta Beran gertatzen zen bezala, harreman zuzena dauka bertako burdinolekin, burdinarekin, baita nekazaritzarekin eta noski kontrabandoarekin. Etxalarko Andra Mari Eliza aintzinean gaude. Eliza hau, nabari da, hormetan eta nola mende ezberdinetan eraiki den. Baitugu puskak 15. mendekoak, 16. mendekoak, baita 17 eta 18. mendeetan eraikiak direnak, eta baita daukagu ate bat, ate gotikoa dena. Asmentan, hilerria Eliza barruan zegoen. Hau da, Elizako zola, aurkitzen ditugu olako losak, losa hauek bazituzten beren izenak, etxe bakotxak zaukan bere hilobia, eta noski hilobiak kokatuak ziren, nolaitere etxearen garrantzia edo aberastasunaren arabera. Aurrekaldean, aintzinean, ziren etxe aberatseen hilobiak eta gibeleko aldera berriz ja behartsuak. 18. mendetik aintzin, bertako herriak daukate olako estanda demografiko bat, jakin eta garai hortan artoa, patata eta tomatea adibidez, Ameriketako produktuak hemen landatzen hasten dira. Produkte hauei esker gosea desagertzen da, gero eta biztanle gehiago badaude, eta orduan ez ziren ja denak Eliz barruko hilerrian sartzen, hilerria Elizaktik kanpokaldera ekartzen dute, eta orduan ja hasten dira hemen ikusten ditugun estelaguek hemen inguruan jartzen. 20. mendean, ja hilerria daukagu herritik kanpo. Osasun kontua direla eta ateratzen dute hilerria herritik kanpo, eta hemen orain ikusten ditugun estelaguek lurperatu zituzten. 80. hamarkadan, Pello Apezetxea gaur egungo apeza dena, obra batzuk eginta ondoren aurkitu zituen, eta estelaguekin olako lorategi bat egin zuen.
Etxalarren, aurkitzen ditugu horrelako etxeak, etxe handiak, ederrak. Etxe hauek baserriak ziren, hau da, baituzte kasu gehienetan 3 solairu, betiko solairua ikuilua, azienda edukitzeko lekua, erdiko solairua bizilekua, eta gaineko solairua, kasu batzuetan solairu bat baino gehiago dauka, sabaia, belarrata edukitzeko lekua. Belarra, udan moztu eta idortzen den belarra, aziendai, neguan bazkatzeko. Hau gauz praktikoa zen. Ikuiluan dauden animaliak dagoen azienda berotasuna sortzen dute, berotasuna goiti badoa, eta gero berriz sabaian, horko gordetzen den belarra, aislamentu bezala funtzionatzen du, eta berotasuna gutxi gora bera bizilikuan gelditzen da. Hemen daukagu, 18. mendeko gurutze bat, harrizko gurutze bat, berez hemen dauka bere data 1738, eta gurutze hau asmentan ez zegoen hemen. Gaur egun dago Etxalarko plazatxo txiki batean, baina erran bezala asmentan beitiago zegoen. 19. mendean eraman zuten Sevillan bazegoen erakusketa unibertsala, eta gero bueltatzean dagoen lekuan jarri zuten. Hemen dugu Santiago Elizagoien, eta lehen aipatu dugu pixka bat nola Etxalar dago Frantziako mugan ondoan, edo batez ere Sahara eta mugan, eta orduen hemen, orain dela urte batzuk, hemen egiten zineten pixka bat komertzioa egiten, baina komertzioa ez sobera legala, ezta? Ja, hori da, komertzioa legala zen alde batik, baina bestaldetik impuestu getzun pagatzen, eta saltzen altzen hemen orduan bastante aixa, merkantzia paperik gabekua. Frantzia aldetik heldu zen dena legal, fronteraino, baina gero frontera pasata gero arantzela getzun pagatzen, eta baina saltzen zen ongi, eta problemik gabe orduan. Orden, kontrabandoak izan zen nahiko garrantzia handia, ez? Hemen inguru hontan, batez ere hemen Etxalarren. Bai, hemen, bastan aldetik hasita hemen Denian, Hondarribi aldera eta Denian kontrabando piluet ibili zen. Eta hori zuen horrek etzela impuestoi pagatzen hemen, kontrabando etzen nura. Jendea omnitzik ustete kontrabando hori zerbait raro du, etzen raro. Hori zen merkantzi bat bizkarke biltzen zena, aduanak ez pagatzeatik. Aduanak aresti eta menditi merkiot egiten zen horrengatik. Gainera, kontutan izan behar da baita ere, batez ere gerra ostean hemen bazirela olako gabeziak, ez? Gauzak falta ziren. Nolabait ere, Franco garaian mugak erabat etxik ziren, eta baziren gabeziak, eta orduan kontrabandoekin ere lortzen ziren eta hainbat gauz hemen lortzea ezinezkoa zena. Ja, hori zen. Uste zuten mendaia dena ongi hartu Guardia Zibilekin tola, eta dena aduanatik pasako zela, eta horri irauzko zutela dirua. Baina jendiak hasten zion Guardia Zibile eta trukilua, eta pasatzen zen menditik, eta teitzen zen puska merkio. Eta ze gauzak edo, ze produktuak eta pasatzen ziren? Denak ez dakinik, baina ondiskunak rodamento eta kobre eta kautzuak, kautzu garretni bota gomozko egitik, tabako,
Eta biharrazko herri txikillotan ogile ere bai ikasten zen, kafi ere bai, hemen etzagon, eta merkantzia ropa, puntilla, kilometroka puntilla hori joan zen Madrid-Barcelona aldera. Makinak egiteko, fabriko makinak egiteko piezak, kamion GMC oiken piezak, kamion bat obertze saldu bazien, eta piezik etzagon, kubiertak. Franko garaian, gainera, eske debekatuta zegoen ogia egitea hemen herrian. Hori da. Eta orduan ja, ogiak iparraldetik ekartzen zen. Bai. Eta debekatu zen orduan euskaraz mintzatzire, eta dena debekatu zen, baina guk segi, kaskarra gozatzen, mendida, bide txarru zitemarna, euskaraz mintzatzen, eta dena kontrakoa, bizilateitzko manera. Gue lenguaji hori zen, euskaraz zen hemen, ni eskola torre eta 7 urtetan, eta nik enekin erdara, nik uste nun ingles mato, arron mintzaira rarua. Arrotza. Arrotza, eta una torre eta Karal Sol kantatzen eskolan eskualtxatuak, eta, bueno, hau zer da. Eta hole biltzen ginen, orduan. Eta orden, garai hortan, ja hasi zineten, hasi zinen zu ere kontrabandoan. Bai, ja 15 bat urtekin do, ja mandatu kitera, itxe batera, ezpeitzen telefono itola. Eta igual bat hartzen mendi batien sinale trapo zuri bat, o unelko ordutan, eta ultxe mutiko koskorrak. Torri lamata eta ianda arrastan, eta kontrabandistik hemen ebilintzien igual ostatu manak, guateti behira, mutiko koskorrak. Eta ituzten, igual maiten izten bokailo txiki bat hola, eta zoazte unelko basarte hauntzu hau papestxoa to zerbete kontraseine bat, goioaten ginen, eta hori biltzen ginen. Nahiz eta batzuk pentsatu kontrabandoa zela modu erraxa dirua egiteko lan gogorra zen. Lana aiz gogorra, bai. Kontatzeko politu da hori, hor mendaila mazuzilik tromoika eta urila eta tximistak eta zuk balimetzo igual rodamentuk, ikustentzu antzinkaldin azula, tximiste gorraile ikusten mazala, suba bazala. Eta orduan buruko hilik zuti jarrizten dira. Guain, bai, egun ez tola ungi, baina, bai. Kambiazten asuntua izberte. Gaur egun, ite dituzu bisitak ere, bisitak giatuak? Bai, guain, asinaz, guain dela 4 urte da asinitzen, bisitak giatuk iten, gaztie pixka jakituko nola, eta guain dena linternekin tola joaten dira isa, baina guain utzitzen mazo gaztiek mendibetin igual laun bakarrak, eta guardazibilek aterian, eta ez dakzula nontzeren, joan martzula nopite, eta gero bilatu hartzula GPS-ik ebe zue bidia, jarrizten da jendia. Baitzaz, gainera, herritik atra ateratzen zineten, nahiko goiz ateratzen zineten. Bai, ja iluntxetan, frantzesak horrat orduko zaiten zuzten igual 10, 11, segun nola teiten ziren. Eta gero gu ataitzen ginen baiek, ana marta malemizien guk igual 8 ateibar non, bai, 8:30. Goizeko 8:00? Ez, gabako 8:00. Gabeko 8:00, karo, bai, segun ze, bai, gero gabo zaila, bai. Horten zen, gaba guziko lana? Bai, 5 ordu gutxina. Gutxinez 5 ordu? Bai, 5 ordu gutxina, eta 30, 35 kilo, 25ko arron txikile zen. Bai, txikile, guetzatungi, baina. Eta gaina batzu diote, berez, kontrabanduan, atxara hitzeko, zuen inolako argik egon behar, ez da ilargik ere. Ez, hori da, probetxaten zen ilargi balimize, baina, bai, pasatzien mendik askotan eta lekurra askotan ilargikin kasuma martzen. Vigilantik lana askoz gehi martzen. Guardazu hile bazekiten, kasku urtan pasatzien hemendik uskuti orduan etzen kaskun behitortzen behitio. Eta vigilatzileak behitortzen lan askoz gehi martzen. Osa, inolako argi gabe? Argirik gabe, bai. Eta bulto raro bat kustu mazunu makilikin joan eta ziriketo, eta igual guardaze bilezen tordon, bilama zinto. Korrikat ilun beta. Orden, bueno, ja lan gogorra alde batetik, eta baita orduen arriskutsua ere. Bai, arriskuak. Bai. Gaztetan guk ezkenun arriskua kusten, baina bazon behar arriskua. Tiruak noizen ebazien. Eta beti, normalmente goiti samartiaten zuten. Tortzen adar batzuk gainti biti igual arbolpin balimizinen. Nio suerto dira, kolpatzia, hande batzuk igual pein bat jo, harriko eskorma jo balak, eta bueltan igual.
Manduak eta erabiltzen ziren edo dena esku zen? Guk erabiliketu bai, azken aldera astuak ibiltzen. Astuak? Bai, astu bai. Eta astua manejatzen ahitzungik. Nik lehenbizik asitzen pentsatzen nun astu hau lehenbiziko viajeen arraututeko ardazibilek, ez baiti mintzateko nek. Gero, ez zuten harrapatu astua. Eta biziatu zen, maite nion igual bokaello puxko atzuk, eta lehenbizien ardu etzun eaten, eta gero eaten zuen zatek ardu zatotik ere bai. Ardata bokadioa. Pixarrak, bai guke jamarru bai genuen, eta on ja, pixarrak. Gaina, astuak jakinen zuen bidea... Hoixen. Gizaki baino baiago, bai, utzi eta bera tosten zen, bai. Bai ez, ala diote, nolaitere manduak eta astuak eta kasu batzuetan nola kontrabanduen egitean eta saiatzen ziren ilargi berri edo nolaitere dena erabat gau beltza, erabat beltzetan erabiltzen zutela manduak, batzu diote hoi ez, puztenetik hartu eta aski zutela eta mandua segitzia berak batzakin aski ongi bidea. Bai. Hori akustuko da, nola manejaz nien gabaz eta xulo txiki batekin. Astua, maiten no, azta gaina, animale bizkorra da gaina. Bai ez, astua deitu, berez ez dira batera astuak. Txiki xamarra baina azkarrak bai. Eta herri honetan, adibidez, Etxalarren gutxi gora bera. Zenbat jende haitzen zen hemen kontrabanduan? Erdia baino gehiago? Erdaia baino gehiago. Erdia baino gehiago. Lautik 3, bai. Beste hori, igual etzen atrebitzen, igual behin joan zen, etzailen gustatu, eta hola baino lautik 3, bai, seguro, bai. Eta ze nolako pausuak edo ze lepoak eta nondik pasatzen zineten, eta seguraski ere errepidetik ez? Ez, eta vigilatu imartzien egunez. Frontera eskinko baserrik, igual bialten zituen ardaileak mugaldera, eta orduan ardaileak behitzera joatekin, joan eguardin igual behitzera, ja guardazilean non zauden, ja kusten zien, ja errestoi bazen, eta gero iluntxin berriz joan bila, eta unelko lekutan dugu, orduan bestaldetik joan mardek, bihiltzen gelditzen tipo bat. Orde, mendien segurazkire bazen jende gehiago herri baino? Bai, iluna harta gabaz, erraia minio askoz mendeien jende gehiago kuskuzunan, bai. Iluntxetan, eola zakilena kusten mendi beti bilaun, atxeti bertze lau, bertze ez da nola denak bazuzila frontera aldera. Goiz emar jomar alemenzen, gero ilunduta jomar alemenzen, etzen kusten baina. Eta noiz itentuzu orain, bisitak? Bisitak itentu julio eta agustuan, asteburutan. Asteburuetan. Eta orden bauzu telefonon bat edola, hor ja reservatzeko, apuntatzeko eta bisita hauek egiteko. Bisitak zer dira, herritik mendire edo... Bai, 3 ordu terdi dola pasatzen du mendile, bai. Plazatik hasi eta usatiteko aldi ostamana fronteran trozo bat. Eta fronteratik behititozen zen kontrabandistiko bide hori guk guain aldreba ziten du gorakun, gero beherako beste bide bat, bai aldekoa. Eta hemen sartzen zen, erraian behartan itxe batzutan, sartzen zen kontrabandua, eta horiek bazuten gero autobusan gisa, letxeron gisa, eta ibiltzen zuten merkantzie klase uzitik. Asientuk egiten zuzten igual paketikin, gero gainin arroltzik igual jarrik zuzten, gero esne marmitak igual, eta joaten ziren Donosti aldera. Ino merkantzia kontrabanduk igual, segun non utzi bertzen igual 3 utzik zuten. Tola aprobetxatzen zuten. Eta nolat behar dute deitu, non dute aukera apuntatzeko, jendia bisita hauek egiteko? Nik dut 9-4-6-6, 5-1-5-6 telefonoa. Eta badago turismo bulegoan edo badago... Bai, paperatan eta bai, badago anuntziatu dago bai. Ba, mi esker. Ez da zer. Arras interesgarri kontrabanderen kontue. Ja. Hola kontatu eta maiten dola, baina gero pixkat ibiltzen hasita. Eta guain bizitek egiten iten do jendiak, baina nola posible argirik abet hemen ibiltzia. Bai, ez? Zoro, dena aldapazar. Horko horreka maldak eta horko... Orden, iaia, ez da bideskak ere, dena zen... Dena bideska eta karro iri, guain badiena pistak, orduan karro iriak.
Tolosan. Dena oinez bihazten, eta mandukin bastan, karrokin gaizke. Ja, karrokin ja. Bale, ba, mi esker. Ez da zer. Hemen zegoen Etxalarko udaletxea, berez pilare hauetan kusezakegu noiz eraiki zen, 1685an, eta gaur egun udaletxea ez dago hemen, udaletxea dago ja herriko plazan, hemen daukagun eraikin hau berriz gaur egun Etxalarko kulturretxea da. Espainiako eta Frantziako estatuen arteko mugan gaude oraintxe bertan, nire aintzinean Etxalar dago eta nire gibelean Sara. Etxalar eta Saren artean, bi herrien artean, beti egon da harreman bat, kasu gehienetan ona, beste kasu batzutan berriz txarra, baina normalian arrazona izan da. Bi herrien artean, adibidez, elkar lan egiten dute bertako usategietan, eta noski orain dela gutxi arte, bi herrien artean bazegoen harreman estua kontrabandoarekin. Etxalarrek baditu hainbat gai eta hainbat kontu, baita toki ere famatuak, aipatu ditugu adibidez kontrabandoa, baita Carmen, baita ere hemengo etxeak, hemengo eraikinak, eta Etxalar baita ere famatua da usategiak, ez da? Famatuak dira? Bai, hori da. Betidanik tradiziozko leku berezia dugu, hemen herritik 8 kilometrotara, eta oinik biziri dugu, horrengatik jende honitzek izautzen gaitu, bai. Horrenzuk egiten dituzu baita bisitak? Hori da. Berez, udazkenean izaten da aktibidadean goian, usategietan, izaten da urriaren batetik azararen 20ra pixko bat sare bidez usoak harrapatzen dituzten sasoia, eta ni sasoi horren barreneko asteburu guzitan eskaintzen ditugu bisita gidatuak. Pixko bat aratur biltzen den jendeari eta erakusteko zer egiten den, zergatik den berezia, nola ez duten armarik erabiltzen usoak harrapatzeko, eta sartzen gara normalean jendea sartzen uzten ez dugun lekura, eta pixko bat usoak tortzen badira ikusten duten nola den, eta pixko bat jendeari erakutsi gure kultura eta gure tradizio xarrori bai. Bai, orain dela 50 bat urte, Orson Welles, hemen egon zen ez da, hemen berak egin zuen olako dokumental bat, de Landos Basque, eta hor berak aipatzen zuen, Etxalar eta Sara tarteko lepoetan nola hor dauden usategiak, eta nola konpontzen zineten, ez, bi herrien artean, berak aipatzen zuen olako harmonia eder eta ilegal batean.
Bai, bueno, hori beti mugako aktibidade izan du da, azkenean aktibidadearen erdia Etxalarko lurretan egiten da, baina bertzaren erdia Sarako lurretan egiten da. Orduan beti behartuak izan dire bi herriak Usategien aitzakian hitzarmenak egitera, elkarrekin solastera, eta bueno, beraien tratuak ere egiten zaren zituzten aitzaki horrekin seguraski. Eta gutxi gora bera, nola funtzionatzen dituzte usategiak? Bueno, orokorrean, generalean errateko 12 laguneko talde batek bideratzen ditu uso bandoak osorik, prozesu guztiaren bukaeran dauden sare erraldoi batzutara. Orduan, badaude 8 lagun usoak izitzen, 8 lagun horiek daude olako 20 metroko altuerako dorre antzeko batzuetan, eta dorre horiek daude goiti begiratuzkero, iparraldera irekia dagoen enbudu baten forma hartzen dute. Orduan goian badituzte edo txatarra edo paleta, direla beraiek erabiltzen dituzten erramintak, txatarra da olako trapo xuri bat, eta paleta da olako pinpon palantzeko xuri bat. Orduan txatarrarekin oihu egiten dute eta izitzen dituzte alde batera eta bertzera, eta paletarekin botatzen dute bandoaren azpira eta altuera jeisten diote. Orduan joaten dire poliki-poliki uso guziak izitzen eta poliki-poliki sare aldera erauten, eta gero behin sareetara hurbiltzen direnan, badaude bertze 4 lagun, mando batetik tiratzen dutenean, sariak balin badaude 45 graduko anguloan, daudenekan usoak puntu hontan justo botatzen dute saria, eta geltzen dire harrapatuak lurra eta sarearen artean. Orduan hori da pixkot orokorrean egiten den prozesua. Eta, desberdintasuna, harrapatuak daudela, baina ez daudela hilak, bizirik harrapatzen direla. Tradizioak 600 urtez bizirik mantendu dela eta mantentzen ari dela. Eta, orokorrean hori da pixko bat hemen egiten dena, lehengo modua mantentzen da, eiza egiteko, eta oraindik segitzen daula egiten. Eta sareak jartzen dira lepo ezberdinetan, ez da? Ez, lepo berdinan. Lepo berdina da. Hori da, bai. Lepo berdinan daude 6 sare denetara, bat bertzearen ondotik, zuaitz lerro batzuen tartean badaudolako hueko batzu bezala, eta hueko bakoitzean jartzen da sare bat. Izaten aldula 20-25 metroko zabalera, eta bertzea imertzea altuera gutxi gora bera. Baina denak lepo berdinera. Lepo berdinan, sare ezberdinak, baina lepo... Hori da. Aprobetxatzen da mendiaren forma dela enbudu forma hau, eta gero enbuduaren bukaera puntu estuena da sareak jartzen diren lepua. Bai. Baita aipatu behar da, lepo hau, fama dauka, horko usategiak, nola jartzen diren sareak eta, baina baita ere aipatu behar da, lekua izugarri ederra dela, horko bistak, ikustegiak eta... Bai, hemendik herritik joaten zara beti altuera hartzen, eta hor ja kaskora letzen zara orduan. Kaskortik alde batera begitzen zu ikusten zu Etxalarko herria, ja menditsua eta hola, eta iparralde aldera ikusten dela egun argitsuetan kostatan ikusten da, landak ondartzak eta denak ikusten dira, orduan ikusten da ja zelaia eta iparraldeko aldia, arron paisaia desberdinak eta leku izugarri polita da bai. Noiz egiten dituzue bisitak, errandidazu, baina berriz ere errepikatuko dugu, jendea ere nahi badu bisitak egin. Izaten dire, urriaren batetik azaroaren 20 tartean dauden asteburu guztitan eta beste egunetan, goizeko 11etan. Alde zaharretik deitzen diate telefonoz, hori nagozu erratu telefono. Bai, noski, bertzenaz. Bai, 6-0-26-7-5-6, telefono hortara deitut, nik hartzen diet noizko nahi duten, eta pixkoa azaltzen dien nola den bizita, ordu bat erdi irauten duela, pixkoa azaltzen diet dena, eta ja adosten dugu beraiekin, eta gelditzen gara. Mila esker. Bai, zuei. Ziatu gara, noz baita ere... Bai, gauza da teoria, baina praktika ikusten duenari, txoratua gelditzen da. Bai ez, alare, gero berriz hor egonta, ulertzeko pixka bat, pixka bat zailago da, ezta? Bai, hori da, ez badakizu zer egiten den eta deus bizita hartu gabe joan ezkero, igual hasieran kostatzen da. Baina baina azaltzen badizun norbaitek, nik uste... Hobe da orden betiren horbait ondoan eduki, bat dakiena noski, zure kasuan bezala, bat dakiena pixka bat ere azalpenak eta emateko. Hemen nire atzekaldean ikusten ditugun burdin berde hauek, hementxe jartzen dira sareak, usoak ehizatzeko, eta orduan hementxe Etxalarko usategietan bukatzen dugu gaurko saioa. Gaurko saioan Etxalarko herria ezagutu dugu, baita ere Etxalarko eliza, etxeak, karrikak, baita ere bertako istorioak, eta noski
hemengo paraje naturalak. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.